Hori, oso ondo. Instrumento ezberdinak bia ditugu. Alde batetik, perkusioa. Urdina bakarrik, urdina. A ber, lurrian. Eta hiru, bi, bat, eta bentsu, esteriaren doinua ze marka dakarren, bentsu, daude goigarren, mingaina dantzan da biztan. Aberatzekoa behabestu! Oso ondo, txalo bado, lepasue! Tipitapa! Erki, osaldu da, Tipitapa! Korrika plazati malara! Korrika euskararen alde! Korrika gure alde! Gora korrika! Gora euskara! Gora Elgoibar! Gora Elgoibartarrak!
espezialista, Bilbuko aktivista, bihotzaren ilusionista, bidea, Euskal Herria,